Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egon Harria saio berri batetara. Gaurko albiste txiki batekin hasiko dugu, izan ere argiak bizi baratzea orria aterako du hemendik aurrera, aldizkaritxo bat. Urtaro bakoitzean lurrari buruzko gaiak landuko ditu aldizkaritxo honek, eta formatua ere berezia, besteak beste poster eder bat ekarriko duelako ale bakoitzak. Argiako arpideek etxean jasoko duzue, martxo bukaeran aterako da lehena, eta argiako arpidetzaretenek berriz, baduzue jasotzeko aukera, baina horretarako egin biziberatzea.eus atarian sartu beharko duzu eta bertan aurkituko dituzue jarraibideak. Esan bezala, biziberatzea horri berri bat izango dugula hemendik aurrera urtaro bakoitzean. Eta salto egingo dugu gaurko gaira, gaur egun makroproiektu energetikoak munduko albiste nagusienen artean kokatu daitezkelako, hemen zentrale eoliko bat jarri nahi delako, beste altan fotovoltaiko bat, eta ez diegu zuzenean begiratuko makroproiektu horiei, gaur kableari egingo diegulako jarraipena, argindarrari eta hau garraiatzeko azpiegiturari. Horretarako gurekin dugu Álvaro Campos, ongi etorri Álvaro. Eskerrik asko. Ingeniaritza termikoko doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, ikerlaria ere bazara, eta zure ikerketak hain justu ere efizientzia energetikoa, almazenamendu termikoa eta energia berriztagarriak landu izan dituzte, eta ekintzailea ere bazarela ikusi dugu. Militatzen duzulako energia trantsizio justoren aldeko taldeetan, besteak beste interkonexio elektrikorik ez, eta megaproiektu energetikoen aurkako mugimenduetan. Baduzu, ze esan aberez. Bueno, a ver. Esan bezala, kableari begiratuko diogu, zuk berari egin diozulako jarraipena, eta kable bati jarraika ibiltzeko, ze informazio eman dezake ze pista ematen du? Bueno, kableak edo sare elektrikoak argindarraren norabidea markatzen du. Hau da, non ekoizten den energia argindarra eta nora juten da, non kontsumetzen den. Eta aztertzen badugu, azpiegitura hori aztertzen badugu, informazio asko jasotzen dugu. Nagusiki bi pista ematen digu. Alde batetik, konexio eskaera berriak normalean dira publikoak. Anonimoak dira, ez dakigu nortzuk dauden hoien atzean, baina adibidez bada posible jakitea sare puntu batean horren atzean dagoela intentzioa ez dakit 100 megabatio konektatzeko fotovoltaiko planta batentzat, ez? Hori zala, dimentsioagatik edo? Egiten da, kapasitatea mugatua dagoenez, beharrezkoa da nolabait orden bat jartzea, pizka bat kontrolatzeko, orden bat, hori da, pizka bat kontrol bat mantentzeko. Eta han, adibidez, hortik informazio asko lor daiteke. Adibidez, bere momentuan ikusi genuen, duela urti bat baino gehiago, norbaitek bazeukan zierbanan 1400 megabatio konexio eskaera, kasu horretan fotovoltaikoa plantak konektatzeko. Eta momentu horretan ez genekien zertarako zan. Baina gero nolabait ikusi genuen nora solariak orkestu zuen adibidez 4 proiektu konektatzeko proposamena. Baina momentu horretan guk kalkulatu genuen hori kapasitate horrekin zegoela posible askoz proiektu gehiago konektatzea. Eta orain dakigu eta ofizialki egin da, ez da bakarrik 4 proiektuko kontu bat, baizik eta 26-27 datozela. Beraz, hori markatzen du. Eta bestalde adibidez, sare elektrikoa ez da zeozer egonkorra. Informazio hori, lobby elektriko
horren atzean dagoenez, presioa egiten dute sare hori beti handitzeko. Eta orain, dakoaguna da, 5 urtetan behin planifikazio energetikoa aurkezten dela Madriletik, eta nolabait agertzen dira, zeintzuk izango diren, gero etorriko diren planteamenduak, eta hori aztertzen badugu, bebai jarriko jakin, bada posible jakin, ze etorriko da epe ertainean. Beraz, esan dakoa, asko esaten digu, eta pistak oso baliagarriak ematen dizkigu nolabait jarraipen hori egiteko. Bai, solariaren adibidean mintzat hori errexik ikusi daiteke. Sarea zari garela, eta esaten badugu zentral elektriko horietatik etxerainoko bidea egiten duela, etxea zerbait esateagatik, baina antolamentua nola da? Sarearen antolamentua zein da? Ez da kable zuzen batetik bestera doana? Saiatuko naiz simple azaltzen, hori da laburpentso bat. Errealitatean, 2 sare desberdin dauzkagu. Alde batetik garraio sarea eta bestalde banaketa sarea. Hoiek daude lotuta, azpiestazioen bidez, han jarrita daude transformadoreak, eta haien bidez bada posible voltajea aldatzea. Garraio sarea edo goi tentzioko sarea, da normalean errepideetatik ikusten ditugun dorre elektrikoak eta hori. Voltaje handikoak dira, normalean 200 kilovoltio baino gehiagokoak dira, eta jabea, sare horren jabea da Red Eléctrica de España. Jabea eta kudeatzaileak. Sare honen helburua da argindarra distantzia handietan transmititzea. Hau da, azpiegitura hau honek eraginak handiagoak dauzka, koste handiagoak dauzka, baina bai dira eraginkorragoak distantzia handiak egiteko. Hori kontuan hartu behar dugu. Gero izango genuke banaketa sarea, edo tensio basuko sarea, eta hori da udalerrietan ikusten ditugu kable eta posteak. Beste dimentsio bat dauzkate, voltaje gutxiagokoak, kasu honetan dauzkagu 60 kilovoltioko inguru azpiegitura, eta sare horren jabea da gure kasuan Euskal Herrian Iberdrola, baina beste herrialde batzutan, adibidez Katalonian, da Endesa. Osea, da monopolio natural bat, baina ez estatu mailan. Da herrialde zeldiarrez aldatzen da. Sare honen helburua da energia kontsumo banatzea, kontsumo puntuetarako bertaratzea. Eta historikoki, azpiegitura hori zan publikoa, baina momentu batean, konkretuki 1997 eta 1997tik aurrera ja egin zan pribatua, eta ja esan dezakegu oso negozio handia dagoela horren atzean. Funtzionamendua bebai da oso garrantzitsua kontuan hartzeko, goi tentsioan egiten da dena. Kudeaketa, argindarraren kalitatezko parametroak hori mantentzen da beti goi tentsiotik, eta gero banaketa sareen errola da erabat pasiboa. Ez da ezer egiten. Eta komentatu daiteke dirua guztia doala goi tentsiora. Goi tentsioan mantentzen da galerak ekiditeko edo badauka zentzu zehatzik goi tentsioan izateak? Badauka zentzua, ze distantzia handiak kubritu nahi badituzu, da oso eraginkorra. Baina, transizio beste planteamendua nahi badugu, adibidez produkzioa bertaratzea, ez dauka zentzu handirik. Ze kontuan hartu behar dugu, hori esandakoa eraginak asko handiagoa direla. Beraz, aldatzen badugu txipa, beste erabatean nahi badugu transizio hau egiten, agian goi tentsioko errola aldatu behar da bai. Aipatu duzu nola privatizazio bat eman zen, eta sare orokorraren azpiegitura eta mantenimendua diru publikoarekin ordaintzen dela orain ere, baina irabaziak enpresa pribatuak eramaten dituztela. Sakondu dezakezu pixka bat? Bai,
Bueno, hori da elementurik gaiztoenetako bat. Bai. Alde batetik badokagu bai Iberdrola, bai Red Eléctrica de España, suposatzen zaie zerbitzu publikoa egiten dutela. Hau da, bere errola da kalitatezko zerbitzu bat ematea, prezio basuak mantentzea eta hornidura ziurtatzea. Hori alde batetik, baina bestalde, hauek dira, esandako enpresa pribatuak, baina ez txikiak. Hain zuzen, IBEX 35 daude, eta horregatik beste konpromiso bat daukate ez gizartearekin, baizik eta bere akziodunekin. Beraz, hau oso kezkagarria da, oso zitala. Daukagu otsoa hartaldea zaitzen. Hau argitzeko adibide bat jarriko dut, Lemoizeko zentral nuklearra, denok dakigu ez zela bukatu, baina bai egin ziren ebakuazio lineak. Horiek montatu ziren duela 40 urte. Egon diraan ez dute funtzionatu, baina kobratu dute. Kobratu dute suposatzen da, garraiozaren lana kobratu behar dela, baina hori ez da auditatzen. Hori agertzen da taula batzutan, boek argitaratu ditu taula horiek, eta segun taula horiek kobratzen du. 2012an, adibidez, bazegoen herri ekimen bat, hori nolabait, eskatzeko hori ikuskatzea behar dela, eta horretarako ekimena junzen Madrilego Parlamentura bozkatzeko auditatzen dan ala ez, eta hori, erabaki zen ez. Hori ez dauka zentzurik. Argudioa zan, zergatik ez dugu sinetxiko enpresa hoiei basuek esan, ez? Uste dut, arte birakariek adibidez askoz esaten dute horri buruz. Bai, asko doaz elektrizidade enpresetara edo asko bukatzen dute energiai dagozkionetan behintzat. Diozunaren aritik, estatuaren eta gobernu autonomikoen helburua bada energia kontsumoa ahalik eta gehien elektrifikatzea. Eta, sustapen asko daude horren bueltan, kotxei dagozkionez, berogailuak, dena ahalik eta gehien energiaren erabilera ahalik eta gehien izan da elektrikoa. Horrela, gainera esaten denagatik da, CO2 isuriak gutxituko dituela. Hor sartu gabe edo, pixka bat atzera eginda, galdera oinarrizkoago bat izango litzake, Euskal Herrian kontsumitzen den energia guztia elektrifikatu daiteke edo elektrizitate bidez izan daiteke? Hitz gutxitan ez. Ez Euskal Herrian ez inon. Hori egiteko hainbat arazo teknikoak dauzkagu. Alde batetik, prozesuen natura, prozesu batzuk ezin direlako elektrifikatu. Gaur egun daukagun teknologiekin eta ez datozen teknologiekin. Adibidez, arazoak dauzkagu hori egiteko garraioarekin eta industria, adibidez. Industriak behar du temperatura altuko beroa eta hori ezin da koiztu adibidez elektrizitateen bidez. Gauza bat da plana, gauza bat da diskurtsoa, ia egunero entzuten duguna, zuk aipatu duzuna, baina beste gauza bat dira datuak. Daukaguna da 2008tik aurrera argindar kontsumoa behera jundela. Eta agian informazio horrekin, baina salbuespenik gabe, informazio honekin birplanteatu behar da ze futuro, ze etorkizun energetikoa izango dugun. Nik uste dut oso argi izan behar dugula transizioak, prozesuak simplifikatzea ezartzen dituela. Eta hori ez da elektrizitatea erabiltzea. Erabiliko da, baina termodinamikak uste dut oso argi esaten digutela. Energia mota guztiak dira baliokideak, baina batzuk dira simpleagoak. Beraz, beroa behar badugu, saiatu behar gara, nola ekoizten bero hori berriztagarrien bidez. Zuzen. Mugimendu behar badugu, gauza berdina. Gero, egongo da lekua elektrizitatearen txat, eta agian, kasu batzutan,
hidrogeno planteatzeko. Nik ez dut uste, baina jerarkia hori ezarri behar da. Osea, nik pentsatzen dut hori, elektrizitatea bere rola izango du nolabait, osea, guk erabiltzen dugu egunero eta planteamendua ez da atzera jutea, baina aurrera junez gero, osea, oso argi behar dugu dena ez dela elektrizitatea izango, ez da ere hidrogeno. Harrigarria egin zain, nola, 2008-tik aurrera elektrizitate kontsumoa jetxi den, geroz eta gailu elektriko gehiago balin badaude, edo hori zerla, efizientzia gatik, edo... Alde batetik daukagu efizientzia, baina batez ere, eraldaketa izan delako industria sektorean. Jarriko bagenu elektrifikazio horretan, datozen edo proiektu, paper gainean dauden proiektu guzti horiek eta aipatu ditugulako lehen eta aipatu duzu solariaren adibidea ere, kapazitatea badauka sare elektrikoak horri denari eusteko edo handitzera joko du? Argi izan behar dugu, etorkizunean nahi ala ez, askoz energia gutxiago izango dugula. Hori ez da preferentzia bat, hori ez da planteamendu politikoa, hau da energia berriztagarrien ezaugarri fisiko bat. Orain artean bizi gara erregai fosilekin eta hau da bitxikeria historikoa. Nolabait daukaguna da eguzki energia kontzentrauta, baina milioika urtetan zehar. Orain bizi, gure prozesuak mantendu behar dugu erritmo naturalekin. Egongo da teknologia bai, eta egongo da hori energia biltzeko erak, baina nolabait moldatu behar dugu dena. Hori kontuan hartuta, esan dezakegu dudabarik daukagun sistema, behintzat goi tentsioko sistema, nahikoa izango dela. Eta esfortzuak izan behar, egin behar dugu, batez ere tentsio basuko sistemak indartzeko. Eta hor jarri behar da esfortzua, hori aldatu behar da. Eta uste dut oso interesgarria dela nolabait tokiko sistemak nolabait garatuz gero, bada posible nolabait bertaratzea bebai azpiegituren inpaktua. Beraz, debate askoz zintxoago izango da, zentsu gehiago izango da, ze azkenean ikusiko dugu zentzuk izango diren gure kontsumoren inpaktuak ze gure herrian etorriko dira. Eta hori potentzial pedagogiko oso handia dauka. Eta nolabait da gaur egun gertatzen ari dena, baina ez Bilbon, ez Donostin, gertatzen ari da herrietan. Eta nolabait uste dut daukagula ardura nolabait debate hori hiriburuetara eramateko. Bai, hori zuk diozu, baina proiektu guztiak ez diote hori Bizkaiko golkoa deitzen den proiektu bat ekarriko dizut bestela, badelako gatik-gatik Bordele ingurura, itsasazpitik lotuko ditut bat bestearekin, hori ez da tensioan izango noski, eta horren dimentsioak irudikatzen ere zailak izan daitezke, urazpian 300 kilometro egingo lituzke kableak, lurrazpian beste 100, sakonera ere, ez da txantxetako kontua, kabretongo itxaspeko kainoia pasatzeko, kilometro eta erliko sakonera izen behar lukela irakurri dugu. Zu proiektu honen kontrako mugimenduan zabiltza, eta, zer duzu esateko? Bai, aurkeztu zenetik aldaketa asko izan dira. Batzuk eman dituzun datu batzuk aldatu dira. Eta gu hasi ginenean hori zan 2018an, ez genukan oso argi zertarako. Bazen hori erraldoi bat, baina ez genekien zertarako erraldoi. Baina hasi ginen aztertzen eta ikusi genuen dena zen diskurtsoa. Hasi ginen aztertzen onura guztiak eta ikusi genuen guztiak ziren bai gezurrak, bai erdiegiak.
Eta izan genuen aukera Bruselesara jutea, eta egon ginen teknikoekin, komisio teknikoekin, eta hori, elkarrizketa ondoren oso argi geneukan hori zen erabaki politikoa, baina erabaki politiko bat ez da nahikoa. Gero egin behar da kosmetika bat teknikoki nolabait saltzeko. Eta hori izan da. Izan ditugu elementu guztiak, argumentu guztiak hori oztopatzeko, baina ikusi genuen hori zen inposatutako zeo zer. Eta esan dakoa, helburua zein da, kontinente mailan mega supermerkatu elektriko egitea, kapitalak bere energia saltzeko. Hau da, merkaturatu txeko. Hori zen asuntoa, eta hori ez da posible, horrela ez da posible ikustea zeintzuk diren ekintza edo garapen baten eraginak, ze dena dago oso urrunegi ikusteko zeintzuk diren transizioaren eraginak. Beraz horren kontran gaude, bai politikoki, bai filosofikoki, baina bai teknikoki. Ikusten baditugu datu ofizialak, adibidez egon ginen aztertzen, eta ez zuzeneki galerak ziren, ez kablearen galerak, baina suportzen da, proiektu honen bidez, izango dela posible berriztagarri gehiago sartzea, sarean, baina honen euneko uste dut dela 83 galduko zala bideen zehar. Hori ezin da, ez dakit, eraginkorra izendatu, ez? Zuk bestelako trantsizio bat defendatzen duzu edo beste trantsizio baten alde zaude, nola lagundu dezakegu ekonomia eta bizimodu zentzudunagoak eta iraunkorragoak izaten, ze nolako trantsizioa behar genuke? Bueno, aldatu behar dugu dena, politika energetiko paradigma aldatu behar da. Nahi ala ez, esandakoa hori ez da gure planteamendu gustatzen zaigulako. Tokatuko zaigu hori egitea. Beraz, az gaitezen horrekin, ez? Energia gutxiago izango dugu, eta nolabait integratu beharko dugu mugaren nozioa. Berriztagarrietatik bizitzeak dena aldatzen du, eta nik proposatzen dut, edo batzutan, horri buruz pentsatzen dudanean, uste dut behetik gora plantamendu berri bat sortu behar dugula. Hau da, pentsatu behar dugu zein den sistema energetiko baten helburua. Gaur egun, horren atzean daudenentzat da dirua egitea. Megaproiektu da, tresna bat dirua egiteko. Gero saltu behar da, bere onurak ekarriko dituela, baina hori da sekundarioa. Orain, helburua izango zen eskaerari erantzutea, zein den eskaria, eta nola erantzun dezakegu eskaera horri. Eta ni horretarako pentsatzen dut jakin behar dugula zein den energia eskaria herri mailan, udalerri mailan, komarka mailan. Orain, planifikazioa egiten da Europar mailan edo estatu mailan edo, baina errealitateak dira oso desberdinak. Badaude baiarak, badaude oztopo asko, mugak, muga nozio hori integratu behar dugu. Gero, lurraldeen potentzial berriztagarria aztertu behar da. Eta tokiko hornidura sistemak, adibidez, lehenago aipatu dugu, banaketa sarearena indartu behar dira, garapen berriak nolabait posible izateko. Gaur egun hori ez da egiten. Ni badaukat adibide bat, han Urkabustaizen, zehazki Goiurin, badaukagu auzokide bat, bera da artzaina, berak egiten du gazta, eta nahi zuen autokontsumo instalazio bat aurrera eramatea. Eta horretarako hitz egin zuen banaketa sarearen jabearekin, hau da, Iberdrolarekin.
Eta nahi zuen, uste dut zela, 60 kilobatioko zentral bat, fotovoltaika, konektatzea. Eta esan zioten, ez daukagu kapazitatea. Nahi badozu, zuk egin behar dozu inbertsioa. Transformadore berri bat erosi behar duzu. Hori zen 100.000 euro. Imaginatu, nondik doa dirua gaur egun, bakarrik aipatu dugun interkonexioa uste dut gaur egun dauzkala aurrekontu bat 3.100.000 milioi eurokoa. Imaginatu zenbat gauzak egin daitezke lokalki, tokiz toki horrekin. Beraz, hori aldatu behar da, eta plangintza izan behar da demokratikoa. Bestela jendea, arrazoi ez, ala ez, horren kontra egongo da. Ulertu behar da zertarako da, hau. Eta hori oso garrantzitsua da, baina gero agian beharko ditugu megaproiektuak, debate hori egin behar dugu, baina ezin da gaur egun egiten ari den moduan. Gaur egun bakarrik daukagun maila gainean diran makroproiektuak. Bestea ez da aldatu behar. Horri nik proposatuko nioke buelta ematea. Egin debatea, planteatu behar dugu hori nola aldatu, eta gero egongo da, ez dakit, makroproiektuei buruzko debatea, baina orain, hori besterik ez daukagu. Baiko arrazara, etorkizunarekin? Beti, izan behar dugu, gauzak egin zinenean zen, momentu horretako jendeak hola baikorra zirelako. Oso ondo, Álvaro Campos, eskerrik asko gurean izateagatik, sare elektrikoa pixka simplifikatzeagatik, edo goitentxe hori onaino ekartzeagatik. Saiatu naiz. Agian teknikoki hori erraztu dut, baina ondo ulertzeko. Bai, askoz gehiago baduka. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eta entzule zuei ere eskerrik asko gure saioaren parte izateagatik, badakizue gaurko saioa ere, gainerako egonarria saioekin batera, bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzuela. Eta bizibaratzea horri berria ere, etxean izango duzuela laster. Eskerrik asko, ongi izan.